esplikako zetaz vitaminak. Vitaminak, izaki bizidunetan beharrezkoak diren substantzioak dira. Oso kopuru txikia behar izaten diren arren ezinbestekoak dira. Gure gorputzak ezin ditu fabrikatu, beraz beste norbaitetik lortu behar ditugu. Landaretik, eguzkitik eta fruitetatik lortzen diz. Bere funtzioa gorputza erregulatzeko da. Hau da, osasuntsu mantentzea. 1913an Kasifrun poloniarrak deskribatu zuen vitamina lehen aldiz. Motak A vitamina B-a ikusmena eta larruazala behar bezala mantentzea da. Egunean 800-netik 1000 miligramo behar ditugu. Jaki hauetan aurkitzen da esne, gibela, arrautz gorringu, gurine, azenarizu eta kalabazi. Vitamina honen falta gaueko itsutasuna, larruazala lehortzen eta abar dakartza. B vitamina B bat egunean batetik 1,5 miligramo behar ditugu. Txorrikietik eta zerealak dituzte. Vitamina hau ez izateak bihotz eta nerbio sistema aldaketak. B2 haurren garapen fisikoan zerikusia du. Egunean 1,2tik 1,7 miligramo behar dira. Haragia, esna eta barazki berdeetan aurkitzen da. Vitamina hau ez izateak dermatitisa, ahoko zauriak eta bar dakartza. B vitamina egunean 1,2tik 2 miligramo behar dira. Leka, platano, oilasko eta beste zenbait elikagaitan agertzen da. Gabezia, azaleko arazoak eta depresioa dakartza. B12 2 miligramo behar ditugu egunean. Animalia jatorriko janarietan dago. Gabezia, anemia dakar. D vitamina, hazkuntza eta hezur eta hortzen garapenean parte hartzen du. Egunean 5 miligramo hartu behar dira. Eguzkia ematen du eta baita esneki, arrautza, urina, zerealak, gabeziak, hezurak behar bestela ez hazten dakar. Okertu eta deformatu. E vitamina, egunean 8tik 10 miligramo hartu behar dira. Ekilore eta arto-oliotan dago. Gabezia, haurretan, anemia eta dermatitisa dakartza. K vitamina, egunean 30tik 40 miligramo behar dira. Arrautza, gibela,
gauza eta barazki berdeak dietan sartu lortzen da. Gabeziak arazorik gabeko odolgarriak eta orbaintzeko zailtasuna duten zauriak dakartza. C vitamina egunean 60 miligramo behar ditugu gorputza fruta eta barazkitik lortzen da. Gabeziak eskorbutua dakar. Denetarik jan behar da. Dieta desorekatua izateak gaixotasunak sortzen ditu eta. Hau da, elikagai zen piramididak gitxian jan bida, mantekau eta saltxitxoi da mantekili. Da gezen jan bidizenatiz indiarrak, makarroi, karroza da ugizek. Baineko gehiago jate hogitxik gabizte da asko. Horrela zitxot. Hogiz egitxik indiarrazko, makarrazko. Baineko gai hogiz egitxik. Bainik asko eta baina hogiz izan berde bakarrik edo uruna zeiniko gauzak izan dira. Makarrik. Horrekari ditu zer egon. Piramide zinde. Zure zen gustatzen Proiektu zatu duzuz? Uruna zetan zabe. Nik jateko togisa askotan. Oso ondo. Horrek, esan nahi da vitamina